Dagoeneko iritsi gara bideoaren bigarren atalera, errezitalarien atalera alegia. Lehenengo, Elizanbururen aingeru bati izeneko olerkia entzungo dugu. Erromantiko askori gertatu ohi zaien bezala, Elizanbururi ere berarentzat lortezina den aingeru bat maitatzea egokitu omen zaio. Gainera, ez pentsa berarengana erakarri nahi duenik, ez. Aingerua aingeru den neurrian maite du. Izan ere, aingeruak lurrean loituz gero, aingerutasuna galduko luke. Eta horixe da hain zuzen ere, Platoni jarraitzen dioten erromantikoentzat, gerta daitekeen gauzarik okerrena. Entzun, entzun arreta olerkia. Maite dut, eta ezin erran, aingeru bat maite dudala. Zeru garbiak, arratsean, izarra maite duen bezala. Zer, ez da bada zori gaitza, mintzatu nahi eta ezin mintza. Non nahi naizen, gogoan dut gauez. Egunez, aingeru hori. Urrundik, franko xede badut, baina hurbildik ezin ageri. Hurbildik ezin ageri. Hurbildu, eta ezin naiteke ageri. Igande bat zen ikustean nik aingerua lehen aldikoz. Haren itxura bihotzean geroztik ordut eta betikoz. Meza zen ari aldarean. Gero behatuz zeruei agurrezti bat igorri zuen aingeru bere lagunei. Ordu beretik maitatu nuen. Orduan maitatu nuen. Ondikoz, nik orduan maitatu nuen. Ez, gehiago mundu honetan esperantzarik ez da niretzat. Ura ingora, ni errestan, nola gaitezke gu elkarrentzat. Lurra, gizonen da lekua, aingeruena da zerua. Zertarako zarazu zerutik lurrera jausi, nire maitea, eta zertako bihotzetik horrela didazu kendu bakea? Zertako, nire maitea, kendu didazu bihotzetik bakea. Urrondotik, ostopean, ikaran dago gaixo lantxur da. Aize dorpeak ematean, loi beltzera eror beldur da. Maitea, zuta zoroitzean, garbia zara, oi. Izan kontu, loira eror, zu, aingerua. Ez bea lurra. Bea ezazu, lurra iesiz, bea zerua. Bai, izan kontu aingerua, ez bea lurra. Bea ezazu zerua.